Beldurtuta daude Gamesako langileak, Nafarroan 100 lanpostu galduko direla zabaldu baita. Estatuko fabrikak berregituratzeko plana egiten ari da enpresa zuzendaritza, eta datorren astean administrazio kontseiluari beraien asmoen berri emango diote. Hiru urtetarako plana ziurrenera urriaren hasieran onartuko da. 2000 langile ditu Gamesak Nafarroan. Saltzen dena baino gehiago fabrikatzeko gaitasuna dauka Gamesak. Espainian merkatua geldituta dago eta Asiakoa moteldu eginda. Ondorioz, aurten galerak izan ditu lehenengoz, 23 milioi euro galdu ditu urteko lehen seiekoan.